Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzagatik. Iraiak iritsi da eta hori Altsasuko beste sinonimoa da. Atzerako kontaketa hasi egin da eta aurten izan ere Altsasuko peinak konfinatuta ulertzeko egoeran gaude. Kaleak musikaz eta kolorez betetzeko. Aurten inoiz baino lehenago gure festa koloreak erdiko balkoietan legioetan ipinera ditu. Berdea, gorria, beltza eta euskiduna. Zuen blusak armaigotik ateratzera eta iztekara zertifikatzera gomendatzen dena. Horrela, Altsasuko dendariak Iraiaren bostetik hemezortzira hauek jokatzeko aukera izango duzue. Gainera, eguzko aldez aurretik, eskerrik asko Altsasuko peinari, Altsasuko dendarien elkartearekin kontatzeagatik. Eta, Altsasuko peinen, bizilagunen eta dendarin daztanerien artean, Altsasuar guztioi animatzen zaituztegu gure herriko kaleak, balkoiak eta dendak festa kolorez apaintzen. Modu honetan lortu nahi duguna, festa giro soziala eta komertziala sortzea eta partekatzea da. Honela, nahi eta helburu amankomunak herritar eta bisitariekin elkarragatu. Beraz, errespetuzko, berdintasunezko eta partekatzeko festengatik animatu eta kalera irten. Guztiok irabazten.